Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Kaixo, zer moduz, ongi etorri maiatzaren 18ko saio berri honetara. Ostirala da eta gaur zer ekartzen dizuegu, alde batetik Iruin herriko hotxetan, atzo kanta eta hitza programa edo kontzertu zikloa hasi egin zen Mize taldearekin, beraiekin egon ginen, kontzertua ikusi genuen, elkarrizketatu genien ere, eta gero zuek hori ikusteko aukera izango duzue. Ondoren elkarrizketa bat izango dugu gaur, Nafarroako irakasle interinuen plataformatik Mikel Zalba etorriko da, orain ekainean izango den oposizioan zerrenden kudeaketari buruz zerbait esateko badaukatelako, zer esan, eta gero Mikelek azalduko digu zen olako iritzia duten, zergaitia eta bestelakoak. Ondoren gaur bestak auzo-auzo atala izango dugu eta bertan Iturramako aste kulturalaren barne emandako bertso saioa eskainiko dizuegu. Orain has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko lehenengo efemeridea ezagutzeko 19. mendera joan behar gara. 1804 urtean, Parisen, Frantziako senatuak Napoleon Bonaparte, senadore esan behar nuen, senatuak nahasi egin dit, enperadore izendatu zuen. 106 urte geroago, 1910 urtean, kometa Halley ikusgai edo Halley kometa ikusi egin zen. Hurrengo aldia pasa egin zen edo lurrara gerturatu zen hurrengo aldia 1986 urtean izan zen. Eta hurrengora berriro aukera hori izateko 2061 urtera arte itxaron beharko dugu. Maiatzaren 18ko lerroburuak ezagutuko ditugu orain. Udalak eta Black Bat elkarteak hitzarmen bat sinatu dute animaliez lagundutako terapia jarduerak egiteko genero indarkeriako egoerak bizi izan dituzten 6 eta 16 urte bitarteko adingabeekin. Foruzain 17 lanpostu aurreikusten dituen oposizioa deitu du Nafarroako Gobernuak. Eskaerak aurkezteko ekainaren 15 arte aukera izango da. Bestalde, segurtasuneko eta larrialdietako 125 langilek aire istripu baten simulakroan hartu dute parte Noaingo aireportutik hurbil. Estatuko Gobernu Zentralak 50 milioi euro bideratuko ditu Nafarroako zenbait azpiegitura lanetarako. Iruñako epailearen aurkako salaketa artxibatu egin dute. Bestalde, zur gainean egindako Derrywood graffiti lanak estaltzen ditu Zitadelako labeko hormak. Arte hiritarreko fauna jaialdiko graffiti puska koloristak bilduta. Eta amaitzeko gaur arratsaldeko 8:30 Barainengo gaztetxean 12 bertsolarik bertsoak botako dituzte eta ordu erdi lehenago merendua izanen da. Gaurko egunkarietako azalak ezagutzeko unea iritsi da eta egunero egiten dugun moduan Diario de Navarrarekin hasiko gara. Goian lerroburu nagusi hau nabarmendu dute. UPNek Rajoyren babesa lortu du egunean zehar AP15 errepidetik egiten diren bidaiak doakoak izateko. Atzo pentsiodunak mobilizatu egin ziren eta hori da azaleko argazkiak erakusten duena. Izenburua hurrengoa da. Pentsiodunek kalean jarraitzen dute. Ea zer daukagun Diario de Noticiasen. Hurrengo lerroburu nagusia ipini dute. Espartzak nafar guztiek euskararen kontrako autobusa ordaintzearen ideiari eusten dio. Diario de Noticiasen irudian ere atzoko pentsiodunen mobilizazioa ikusi daiteke. Titular hau irakurri daiteke ere. Erretiratuak pentsioduin baten alde agertzen dira. Komunikabide euskaldunak ikusi baino lehen, gara egunkarira joango gara. Lerroburu nagusian,
Barne Ministerioak ikuskatze edo miaketa agindu zahar bat lana edo operazio gradura igotzen du. Azaleko irudian, Kosovo eta Serbiako lehendakariak ageri dira Poloniako presidente ohiarekin hizketan, halaxe dio titularrak. Europar Batasuneko interesek herrialde balkanikoak gerturatzen ditu. Orain bai, hedabide euskaldunei paso emango diegu edo nolako azalak ditugun komunikabide edo hedabide euskaldunetan ikusiko dugu. Berria egunkariarekin hasiko gara. Goikaldean lehendabiziko argazkian, poliziak atzo euskal preso ohi baten autoa hartu zuen Barakaldon eta hori da argazkiak edo irudiak erakusten duena. Azpian izenburu hau ipini dute. Zerga kobratu nahi diete presoei. Beherago, bekaldean, bigarren argazkian, komisarioen bazterretik izenburua duen irudia daukagu eta azpititulu hau irakurri daiteke. Arte komisarioek argi daukate erdian daudela, baina ez zentroan. Kezka badute halere beren ofizioak protagonismo handiegia hartu ote duen. Eskuinean alboan gainontzeko edukiak ditugu. Arian atalean Maria Servini epaileak martxoaren 3ko hilketen datuak eskatu ditu. Alboan, eskuinean jarraituz, Stiglitzen azotea desberdintasun sozialei. Eta beherago, maiatzaren 18an gaur, estreinaldia euskaraz izenburupean Grufaloa pelikulari erreferentzia egiten zaio. Orain aipatu dugun moduan gaur estreinatuko delako eta euskarazko filmea da. Amaitzeko, goazen Euskal Herria Irratiko webgunea ikustera. Goian ezkerrean, Lorenzo Riezuren esaldi bat. 2011an ohartarazi nuen kutxa desagertzeko arriskuaz eta norabide aldaketaren beharraz. Ondoan eskuinean, kopla txapelketa musikatua gaur Barainainen. Bertso saioa izango baita. Beherago ezkerrean, UPNren obsesioa euskararekiko. Zenbat galdera planteatu dira parlamentuan euskeraz? Eta ondoan amaitzeko memoria historikoaren bertso saioan Soto, Kolina, Majuelo, Alkaiza eta bar. Goazen orain gaurko eta asteburu honetako agendarekin. Gaur eta igandera arte Iruñeako autobus geltoki zaharrean Nafarroako feria ekologikoa ospatuko da. Gaur eta maiatzaren 29 arte Nafarroako parlamentuan lur azpitik lur azaleratuz izenburua duen erakusketa ikusgai egongo da. Ezkaba presondegiaren ingurukoa da, aurten maiatzaren 22an emandako ihesaldi erraldoi horren 80. urteurrena beteko delako. Sarrera librea da. Gaur eta maiatzaren 31 arte Nafarroako artxibategi nagusian 125 urte gamazadatik izenburupean erakusketa bat ere eskainiko da. Sarrera librea da. Gaur eta ekainaren 15 arte planetarioan Ezkaba presondegiari buruzko beste erakusketa bat. Ezkaba 1928-2018 izenburua du eta sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 7:30 Txalaroa Txalaparta festivalaren barne edo jaialdiaren barne kontzertu bat. Jaso, Street Trio eta Utxun taldeek txalapartarekin kontzertua eskainiko dute eta sarrerak 3 euro balio du. Gaur arratsaldeko 7:30 ordu berean Atarrabiako kulturetxean bakarrizketa bat gazteleraz. No solo duelen los golpes, sarrera 3 eurokoa da. Gaur eta bihar arratsaldeko 8:00 Gaiarre antzokian bakarrizketak eta antzerkia gazteleraz, Faemino y Cansadoren eskutik. Kentu borretubo izenburupean sarrerak 24 euro balio du. Gaur arratsaldeko 8:00 Golen Baionan zine jaialdia jarraitu egingo du eta gaur We Must Be Dreaming pelikula emitituko edo proiektatuko da. Ondoren eztabaida izango da. Sarrera librea da, baina gonbidapena behar da. Horretarako ordu bat lehenago arratsaldeko 7:00 aurrera ara Golen Baionara gerturatu eta doainik bertan eskuratu ahalko duzue. Eta bukatzeko bihar arratsaldeko 8:30 Central Cafe antzokian Fermin Muguruza eta The Suicide of Western Culture kontzertua eskainiko dute. Sarrerak 15 euro balio du.
Zeroa lainotsu edo oso lainotsu egongo da, balke zaparrada trumoitzuren bat botatzea, ipar-mendebaldeko haize ahula bizia ibiliko da. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Larun batean egunaren lehenbiziko zatian tarteka behe lainoak agertuko dira. Egunaren bigarren partean zerua laino gutxikin egongo da, goi laino batzukin. Ipar osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, goizaldean eta azken orduetan aldakorra izango da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maksimoak gutxi igoko dira. Igandean aldaketan diri gabe amaituko dugu astea, zeruan berriz ere lainoak eta urdinguneak tartekatuz joango dira. Ipar haizea ibiliko da eta termometroak 17–19 gradu ingurura iritsiko dira. Arratsalde gauean izango dugu aldaketa esanguratsuenen bat, ezegonkortzera egingo du eta bero lainoak gehiago garatuko dira. Batez ere hegoaldean eta Pirinioetan, era horretan balitekean hemenka ekaitza jotzea. Iruñerriko albisteen txanda. Ea zer daukagun Zizurren. Pakita Antsa haur eskolan onartutako umeen behin-behineko zerrenda eta itxaron zerrenda osatu egin da. Dena udalaren webgunean kontsultatu daiteke. Matrikula egiteko prozedurarako informazioa ere zintzilikatu dute. Zizurren jai nagusiak iragartzeko kartela aukeratzeko txapelketa edo lehiaketa jarri da martxan eta 18 urte gorako pertsonei zuzenduta dago. Teknika librea da eta lanak originalak izan beharko dira. Epea ekainaren 15ean amaituko da. Zizurrekin jarraituz, jai nagusietan barrakak edo txosnak jartzeko araudia argitaratu da udalaren webgunean. Bihar ekarpenak edo proposamenak egiteko azkenengo eguna izango da. Eta interesatuek partizipazion gidoi partairetza abildua zizurnagusia.eu helbide elektronikora igorri beharko dute. Atarrabiara pasako gara orain. Maiatzaren 25 arte, 2017-2018 denboraldian udaletxeko kirol eskoletan izena eman dutenek 2018-2019 denboraldian eskolan jarraituko duten ala ez, baieztatu beharko dute. Eta horretarako 012 telefonora deitzeko aukera dute edota Atarrabiako udaleko herritarrendako arreta bulegora joan daiteke. Atarrabiako udalaren webgunean dena azaltzen da. Bestalde, Atarrabian udalak Guarteko udalarekin hitzarmena adostu zuen ekainean zehar igeriketa ikastaroak eskaintzeko. Atarrabian gauzatuko dira ikastaro hauek, helduei eta umeei zuzendutakoak dira, eta ekainaren 4tik 22 bitarte emango dira. Inskribatzeko edo izena emateko, maiatzaren 21tik ekainaren 1 arte egin ahalko da inskripzio hori. Atarrabiako martiketen aukera izango da. Inskripzioari buruz ari naiz. Ekainaren 2an, 16an eta 30 urte bitarteko gazteei zuzendutako rafting irteera egingo da. Parte hartzeko izen ematepea maiatzaren 2an ireki zen eta 11an bukatu zen, baina agian lekuren bat gelditzen da. Gaztelekun egin zen inskribaketa hori. Amaiur haur-eskolan onartuak izan diren haurren behin betiko zerrenda osatu da eta udalaren webgunean zintzilikatuta dago. Bestalde, erretiratuen klubaren sarrera egokitua egingo da eta maiatzaren 22 arte proposamenak aurkeztu ahalko dira. Informazio guztia udalaren webgunean. Martiketeko taberna, terraza eta igerilekuak 2018 urteko udan kudeatzeko deialdia zabaldu da. Eskaerak maiatzaren 24 arte igorri ahalko dira. Txakurren jabeentzako eta da hurrengo berria. Amorruaren aurkako txertoa jartzeko hitzordua ekainaren 2an izango da. Landazabal industrialdeko udal biltegian egingo da eta eraman beharrekoa prezioa eta bestelako kontuak ezagutzeko udalaren webgunera jo beharko da. Han dena azaltzen da. Atarrabiako udalaren aldizkarian erredaktore eta editore lanetarako norbait behar da.
Interesatuek maiatzaren 24 arte bere kurrikuluma bidaltzeko edo bertan parte hartzeko edo bere burua aurkezteko denbora izango dute. Maiatzaren 22an Atarraibiako Kulturetxean hitzaldia eskainiko da kirola gure seme alabek har dezaten zenbait portaera arriskutsuei aurre hartzeko baliabide on bat izenburupean. 20 toki izango dira eta bakarrik eta horregatik entzule bezala parte hartu nahi dutenek abisatu beharko dute, 012 telefonora deituz. Gaur abisatzeko edo apuntatzeko azkenengo eguna da. Iruñarekin bukatuko ditugu Iruña herriko albiste hauek. Udalak hiriko emakumeen etxearen sorkuntzarako eta diseinurako proposamenak edo ekarpenak egiteko epea ekainaren 5 arte luzatu egin du. Maiatzaren 27 arte 14 eta 30 urte bitarteko musika taldeek eta bakarlariek musika martxan programan izena emateko aukere izango dute. Eta amaitzeko, udalak eskubide berdintasunaren alde eta bazterketiaren kontra borrokatuko du LGTBI fobiaren nazioarteko egunean. Zurgindegi metalikoko soldadorea behar da Beriainen, ez da ikasketa berezirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali cberiain@hotmail.com helbidera. Eraikuntzarako peoia behar da Iruñan, lan arriskuen prebentzio ikasketak eskatzen dira, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali selecpersonales@gmail.com helbidera. 2 gelsero ofizial behar dira Iruñan, 5 urteko esperientzia eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali selecpersonales@gmail.com helbidera. Obrako enkargatua behar da Iruñan, 5 urteko esperientzia eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali selecpersonales@gmail.com helbidera. Iturgina behar da Berrio Suson, goi mailako ikasketak izatea baloratuko da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikulunak bidali personal@balat.com helbidera. Igogailuen mantenimentuen teknikoa behar da Iruñan, igogailuen mantenimentu ziurtagiria izatea eskatzen da, mugagabeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali marcobertolini@einenter.com helbidera. Garbitzailea behar da Iruñan, garbitz eta plantxatzen esperientzia izatea baloratuko dira, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali servicioscvitae@gmail.com helbidera. 2 aholkulari komerzial behar dira Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen, baina baloratuko dira. Mugagabeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali ggomez@grupopsn.es helbidera. Garbitzailea behar da Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali mantenimiento@etxabakoiz.com helbidera. Kirol instalazio mantenimendu lanak egiteko langilea behar da Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen, udarako kontratua izanen da. Kurrikuluna bidali mantenimiento@etxabakoiz.com helbidera. Saltzaile gaztea behar da Iruñan, derrigorrezko 2. hezkuntza izatea eskatzen da, aldi baterako kontratu izanen da. Kurrikulunak praktikas.rrh@wrth.es helbidera. DBH inglesa irakaslea behar da Iruñerrian, ingles filologian graduatu egotea eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali irakaslea@gmail.com helbidera. DBH euskarako irakaslea behar da Iruñerrian, euskal filologian graduatu egotea eskatzen da, aldi baterako kontratua eginen zaio. Kurrikuluna bidali irakaslea@gmail.com helbidera. Arakin peoia behar da Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali ofertas@proiseret.es helbidera.
Bi sorosle behar dira Iruñerrian sorosle titulua eskatzen da aldi baterako kontratua. Kurrikulunak airuretagoiena@eulen.com helbidera. Arakina behar da Iruñan, ez da prestakuntza berezirik eskatzen aldi baterako kontratua. Kurrikulunak ikersanchez@elcorteingles.es helbidera. Denbora libreko monitorea behar da Iruñan, haur hezkuntzako edo lehen hezkuntzako magisteritza eskatzen da aldi baterako kontratua. Kurrikulunak eduardopamplona@gmail.com helbidera. Erizaina behar da Iruñan, erizaintzan diplomatu egokia eskatzen da aldi baterako kontratua. Kurrikulunak trabaja con nosotros @soleraasistencial.es helbidera. Kontabilitatea eramateko teknikaria behar da Iruñan, administrazio eta finantzetako goi maila eskatzen da aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali hr@tetrace.com helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bisita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteve.